Kaixo eta ongi etorri gaurko saiora. Gaurkoan bi elkarrizketatu izango ditugu gurekin. Alde batetik Gorka Laurnaga, gaur Elizondon egongo den Izterpeko matxinada dela eta bestetik Alicia Iribarren, AEKako koordinatzailea. Besterik gabe, pasa gaitezen gaurko edukietara. Ikus ditzagun orain gaurko efemeridiak. 1891ko martxoaren 26an, Espainian, Almorabideek Kordobako hiria hartu zuten, eta 12. Mendearen erdialdera arte bakarrik iraungo duen Al-Andalusen nagusitasuna hasi zen. 1827ko martxoaren 26an ere, Bienan, Beethoven geni unibertsala, klasizismotik erromantizismorako trantsizioaren aitzindari nagusitzat hartutakoa hil egin zen. 1978an, gaurko egunean, Frankoren diktadura ondorengo lehen aberri eguna ospatu zen Ego Euskal Herrian. Gaurkoa bezalako egun batean, baina 1979an, Egiptok eta Israelek bake akordioa sinatu zuten. Arabiarrek Israelgo estatu bat eratzeari aurka eginen zioten lehen itxaropen argia simbolizatu zuen itun horrek. Ikus ditzagun orain, gaurko egunkarietako lerroburuak. Berreunta zazpi koronavirus kasu berri atzeman dira Nafarroan azken egunean, positibo tasa 0,6 igo da, aspaldi izan ditugun datu txarrena dira. Nafarroan ibilgailu elektrikoentzako bateria fabrika bat kokatzeko apustua egin du Madrilen Irujo kontseilariak. Parke eoliko eta eguzki plaken proiektuen inguruan moratoria bat eskatu diote Nafarroko gobernuari talde ekologistek. Zintruenigoko araztegia eraberritzeak alama, ibaiaren egoera hobetzen lagunduko du Nafarroko arrorik sentikorrenetako bat baita. Orbaitzetako armen fabrikaren birgaitzeak irisgarriagoa egingo ditu bizitak. Iruñeko udalak adi gaituzu abiatu du hiriko diskursu publikoan 208,527 ahots txertatu nahi dituen informazio kanbaina ekimena hainbat bitarteko eta euskaritan bideratu da. Parekoen topaketa ekimenak ikerketa jarduera gerturatu dien Nafarroko 6 ikastetxetako 62 gazteri. Jose Maria Ayerdi kontseilariak atzo adierazi du Aroztegiko gune turistikoaren eta hoteleko udalez gaindiko plan sektorialaren konpensazio batzordeak lege ordenamendua bete behar duela. Nafarroko herritarren ustez Turismoa Foru Erkidegoaren ospea handitzen du eta zerbitzuen kalitatea hobetu. Alde Zaharreko ostalaritzako 5 establezimenduk irekiko dituzte terrazak zezen plazaren inguruan. Martxoren 27-tik maiatzaren 30-era Iñaki Atxaren Natura Basatia argazki erakusketa jarriko dute ikusgai Berako ikastolako areto nagusian. Arratsaldeko 4-tik 8-tara egonen da zabalik. Larun batean, beste behin batean 2020ko aurrendako antzerki testuen lehiaketako lan irabazlea estrenatuko da. Artea oinez 2021 erakusketa inauguratu da gaur goizean kontestable jauregian ikusgai dago apirilaren 28-ra bitarte. Pasa gaitezen orain, aste honetako agenda ikustera. Gaur, martxoak 26, Nafarroan 1512 taldearen kontzertua egongo da Tote Maretoan, arratsaldeko 7:00 eta 16:00. Larun batean berriz, goizeko 11:00, Jaioi Kusama arte laborategia egongo da Jus Larrotxako Zibiboxean, 6 eta 11 arteko aurrentzat. Egun berean, arratsaldeko 6:00, beste behin batean antzerkia izango da Nafarroko Antzerki Eskolan, 6 € sarrerarengatik. Ordu berean, baina Iturramako Zibiboxean, Babian Zaude deituriko familientzako antzerkia antzestuko da. Azkenik, 6:00 ere, Antxoaingo antzokian, helduentzako ipuin kontalaria arituko da, munduko emakumeak ipuina kontatzen. Azkenik, igandean Artikako kulturetxean ilargiaren atzean deituriko aurrentzako antzerkia egonen da, arratsaldeko 6:00, 4 € sarrerarengatik. Egun eta ordu berean, baina Txantreako Euskaldunon biltokian, Udare erraldoiaren historio harrigarria pelikula proiektatuko da. Izen ematea WhatsApp bidez eginen da, 6 999 6 1 12 12 telefonora. Azkenik, igandean arratsaldeko 7:00 Berriozarko auditorioan 2 urte, 4 hilabete eta 1 dokumentala proiektatuko da. Gaurko egunkarien azalak ikustera pasatuko gara orain. Diario de Noticiasen arabera, 25.000 eta inguru Nafarroako laguntza zuzenetatik kanpo geratu dira COVID-aren ondorioz.
haien ekintzak ez daude laguntzak jasotzeko zerrendetan, galerak edozein direla ere. Bestalde, Milagroko bizilagunek neurriak erlaxatzeari egozten dizkiote kutsatzeak. Kasuak biderkatu ondoren, herriaren itxiera perimetrala hasten da. Horretaz gain, elektrikoentzako baterien gigafaktoriak 1.000.000.000 baino gehiagoko inbertsioa eskatzen du. Bestalde, Tximi Abilak beste pauso bat ematen du. Jokalariak esaten du arraro sentitu zela bere berragertzean. Gainera, Espainiako gobernuak aitortu du Patxi Zamora bere ideia politikoengatik kaleratu zutela. Diario de Navarrari dagokionez, Azalak dio Osasun Ministerioak proposatu duela Nafarroa gainditzen ari den kutsadura tasa duten tabernak ixtea. Nafarroa da birusak eragin handiena duen Espainiako hirugarren erkidegoa. Bestalde, kolapsoa egonda Nafarroko autoeskoletan. 5.000 ikasle daude azterketa praktikoa egiteko zain, aztertzaile gutxi dagoelako. Bestalde, etzen golik egon Tximi Abilaren bueltako partiduan. Huts eta huts geratu ziren Eibar eta Osasuna Arrasaten jokatutako lagunarteko partidan. Horretaz gain, Nafarroan 7.000.000.000-etatik 78 enpresa eta autonomoentzat izango dira. Banaketa irizpideek Txibite presidentea eta Barkos, bere bazkidea, aurka jarri dituzte. Azkenik, Diario de Navarrak dio, Pablo Bergerrek animaziozko film bat zuzenduko duela Nafarroan. Ekoizleak 60 pertsonako estudio bat prestatuko du Bobo Dreams entzat. Garari dagokionez, Azalak dio martxoaren hasieran mugatutako neurriak hartuko dituela berriro Urkulluk. EITB-ek adierazi duenez, labi politikoaren ondoren, Urkulluk mugikortasunerako mugak eta ostalaritzako ordutegien murrizketak iragarriko ditu. Bestalde, Pompeu Fabra Unibertsitatea buru duen nazioarteko ikerketa talde batek zehaztu du euskal populazioaren berezitasuna burdinaroaz geroztik duen jarraipen genetikoaren ondorioa dela. Gainera, David Infierno Soriak Jose Sueroren aurka borrokatuko du bihar, Navarrarenan, Superwelterreko estatuko txapelduna izateko titulua baliozkatzeko. Azkenik, Gararen arabera, Zabalza kasua kongresuan sartu eta greska sortu da. Kongresuak uko egin zion Mikel Zabalzaren heriotzari buruzko dokumentuen desklasifikazioa eskatzeari. Bestalde, Berriaren Azalak dio Eusko Jaurlaritzak joan etorriak murrizteko neurriak hartuko dituela. Labiko teknikariek proposatu dute 400-etik gorako kutsatze tasa duten 5.000 biztanle baino gehiagoko udalerriak ixtea, baita probintzia osoare ezarritako langa gaindituz gero. Bestalde, ELAk EAJ-ari eta EH Bilduri eskatu die presio egin dezatela lan erreforma indargabetzeko. Atzo Bilbon ELAk deitutako manifestazioa egin zelarik. Horretaz gain, Frantziako turra Euskal Herrian hasiko da 2023an, historian bigarren aldiz, lehenengo etapa Bilbotik abiatuko delarik. Gainera, Espainiako gobernuak onartu du Patxi Zamora arrazoi politikoengatik kaleratu zutela, zehatz mehatz EAE ANV-ko zerrenden kide izan zelako. Donostiako kultura poesia saria berriz, Maialen Berasategi katalanek irabazi du. Eta azkenik, Berriaren arabera, hizkuntza gutxituen gutuna izenpetzeko kanpaina bat hasi dute Iparraldean. Oraingoz, Itxasuko Herriko Etxea eta Euskal Konfederazioa 30 udalekin bildu direlarik. Euskal Herria Irratiari dagokionez, Espainiako gobernuak onartu du haren ideia politikoengatik kaleratu zutela Zamora. EAJ-aren idatzizko galdera bati erantzunez, Espainiako gobernuak lehen aldiz onartu du Patxi Zamorak bere lana galdu zuela ezkera bertzalearekin lotura izateagatik. Behar zuen baimena kendu zioten 2007ko hauteskundeetan EAE ANV-rekin zerrendetan agertzeagatik. Bestalde, parlamentuan ez bezala, Zabalza auzia ikertzearen aurka egin dute UPN-ek eta PSOE-ek kongresuan. Horrela, kongresuak uko egin dio Mikel Zabalzaren heriotzari buruzko dokumentuak desklasifikatzeko eskaerari. PSOE-ek EAJ-aren proposamena baztertu astean. Azkenik, erakundeetan euskararen polarizazio izugarria dagoela ohartarazi du Eusko Ikaskuntzak. Eusko Ikaskuntzak lurraldeko bizikidetzaren distortsioak aztertu ditu eta horiek kudeatzeko gakoak adierazi ditu txosten desberdintasun linguistiko, kultural eta ideologikoak gaindituz. Gaurko eta asteburuko eguraldiaren berri emango dizuegu orain. Gaur goizean erdi mailako hodeiak eta goio hodeiak nagusituko dira eta ateri eutsiko dio. Goizak aurrera egin ahala, haizeak ipar-mendebaldera egingo du eta eguerditik aurrera behe hodeiak ugarituko dira. Arratsalde gauean ez da baztertzen han hemenka tanta batzuk bota ditzakeenik. Temperatura maksimoetan aldaketa handirik ez da espero. Arratsalde gauean ostera egingo du eta azken orduetan elur maila 1500 metrotik behera kokatuko da. Larunbatean berriz, giro eguzkitsua nagusitzen joango da. Lehen orduetan, zerua nahiko deitsu egongo da iparraldean.
Goizaldean tantaren bat baztertu gabe, eta elur maila 1200 metrora egongo da. Goizean bertan, ostarteak zabaltzen joango dira, eta arratsaldea eguzkitsua izango da edonon. Haizeak iparraldetik joko du, eta temperatura ez da 15 gradutik pasatuko. Igandean, giro eguzkitsua izango dugu, eta temperatura igo egingo da. Zerua ez oskarbi eta hodei gutxirekin egongo da egun osoan, baina egun sentian behelainoa sor daiteke barnealdeko hainbat txokotan. Haizeak hegoekialdetik joko du eta arratsaldean brisa sortuko da kostaldean. Temperatura maksimoak igo egingo dira eta 20 graduren ibiliko dira leku askotan. Temperatura minimoak berriz jaitsi egingo dira eta Arabako eta Nafarroako zenbait lekutan izotza botako du. Kaixo, egunon Gorka, zer moduz zaude? Egunon Pablo Tentzuleak, aski ongi zuk ere? Oso ondo, mila esker zure denboragatik eta elkarrizketa hau emateagatik. Zera, elkarrizketaren zergatia izterpeko matxinada da. Gaur arratsaldeko 7etan Elizondon egongo dena. Ta jakin nahi duguna da, espreski zer den izterpeko matxinada. Bueno, izterpeko matxina da, duela denbora batetik unet, egiten nahi garen ekimena da, eta izterpeko matxina da, hitz batean da, bizikleta martxa bat. Mm-hmm. Eta zertaz bizikleta martxa bat? Bueno, uste dut, Iruñan eta egiten direla antzeko ekimenak, eta helburua, hien helburua da, jendartean, gure errenden dugu subkozientetan eta gure kulturan, txertatzen joatea bizikletaren presentzia. Nola baitere sortzea bizikletaren kultura, ez? Guk dugu denek autopribatuaren kultura, ez da inondik ere jasangarria eta bideragarria gaur egun, bueno, aspalditik ez da, baina bueno, hortan segitzen dugu, eta guk saiatzen duguna da, pues bueno, bertze garraio modu bat, jendartean sartzen, ez? Guztiz beharrezko dena, gaur eta bihar, eta etzi ja nite kuento. Ta, ze, horretarako ze egiten duzue, bizikleta martxa bat da, ez egiten duzuena? Hain zuzen ere, bai, elkartzen gara, oraingoz, Elizondoko plazan, gaur ratxaldeko 7etan Elizondoko plazan inen dugu, eta musikarekin eta giro honean, maten dugu buelta bat Elizondotik barrena, bizket, jendeak ikus dezan, bizikleta jende batzuk kezkatuak daudela bizikletaren erabilerarekin baino kotxe pribatuaren erabilerarekin kezkatuak gaudela. Bai. Ta zera, talde antolatua zarete edo zera edonor joan daiteke, nola funtzionatzen du horrek? Deialdia igual erran barko da egiten dugula energia ona taldeak, errango genuen dela oraintxe bertan baztanen baden talde ekologista bat, gutxi gorabehera. Baino, deialdia nola ez guztiz erekia da, eta zenbat eta jendetik gehiago torri, aixe hobe. Beraz, hoxen guztiz erekia, bai. Ta, harrera ona izan ohi du egiten duzuen ekimen honek, izterpeko matxinadak. Harrera ona izaten du, bai. Gero hor izaten da, guk hartzen dugun lanaren arabera, batzutan ibiltzen garelako pixken larri, difusioarekin eta gauzoiekin. Baina bai, nik uste jendea aski gustora atortzen dela. Eta bueno, behar duguna da ere jendeak pensatzea gauza berriak, denen artean egiteko hau, ez? Jendeak dituen okurrentziak, sorkuntza kreatiboak eta edozein gauz, ekartzeko gure gana, eta hoxen, denen artean erran dugun kultura berria sortzen gateko. Eta ondo doakizue, jendea kontzientziatu dago edo zaila egiten ari zaizue kontzientzia hori jendearen buruetan pixka sartzea? Bai, uste dut erronka zaila dela. Erronka egiazki zaila da, zeren eskatzen ditu bi gauz uste dut. Eskatzen du alde batetik, kezkatzea eta denbora hartzea gaur egungo egoeraz informatzeko, eta guzteko gure egoera, era bat larria dela, aspalditik da larria, baino
egunetik egunera gero eta larriago da. Joan Rockström zientzialariak aldaketa klimatikoan eta ditua duena denak erraten du gutxi gora bera 10 urte ditugula aldaketa klimatikoaren kalte handienak eragozteko, handienak, beraz ez denak. Eta gu berriz, gure jendarteak segitzen du eta gero eta gehiago ba, autopribatuaren eta energia fosilen erabilerarekin. Orden alde batetik, aramezala, eskatzen du informatzea ongi gure egoera zein den, eta bertzetik eskatzen duena da jendearen aldetik borondatea izatea. Zeren momentu batean, erreixena eta guk ikasia duguna da, kotxe pribatu hartu, gure onura pribaturako eta gure komodidaderako kotxe pribatu hartu eta mugitu. Orduan eskatzen ditu bi gauza horiek. Alde batetik informatzea eta bertze aldetik egiazki borondate bat izatea gauzak aldatzeko. Eta erran barra da, aldaketa hoi, autopribatutik bizikletara, simbolikoa, arra simbolikoa izateaz gain, da gaur egun egiten alden uste dut aldaketa kultural eta ekonomiko eta sozial potentenetako bat, iraultzaileenetako bat, hitz gutxietan. Ta zera galdetu behar nizun Gorka, atzo zuei buruz irakurtzen, pentsatzen egon nintzen, eta jakin nahi nuen, zuek planteatzen duzuen txirrindularekiko aldaketa, kotxetik txirrindularekiko aldaketa, zein puntutaraino aldarrikatzen duzuek. Hau da, ari nintzen atzo pentsatzen, igual, hiri barruan edo bizikleta erabiltzea kotxeanen ordez, faktiblea dela, ez? Bide igual laburragoak egiteko. Baina, klaro, jendeagia, erosotasunaren gatik edo denbora galketaren gatik, igual, ez dakit, 8-10 kilometrotako bidea egin behar badu, ja esaten dugu, hemen ez dut bizikletarik erabiliko, kotxea erabiliko dut. Zein puntutaraino aldarrikatzen duzu ezuek bizikletaren erabilera? Hoi galdera hona da, landa eremuan eta hiri eremuan garraioaren gaia ezberdin ematen delako, ez? Noski. Hor, egia da, badituela bere berezitasunak landa eremuan, baino kontuz, egiten aldena haundizta. Zertaz, irian guztiz ohituek daude adibidez, 20 minuto, 25 orduerdiko bizikleta ibilaldiak egitera. Baina irian pertsepzioa da, hor irian zaudela eta ez dagoela bertze remedioik, ez? Baztan batean, adibidez, 20 minutoko bizikleta ibilaldiekin mugitzen altzara herri haunitzen artean. Arizkunetik Elizondora, Elizondotik Oronozera, beraz, karo, olakusita perspektiba horretatik gauzak ezberdinak dira, zeren irian egiten ditugun distantzia handiz seguraskire baztan emertan egiten alko genituen, baina erabiltzen duguna da kotxe pribatua. Eta gero bai egia dela, landa ere muan seguraski, badire baserriak, badire, noixen, nukleo urbanoak daude, haize diseminatuagoak, zabalduagoak, eta orden garraio publikoaren eta bizikletaren arteko lotura hoi, izan barra da nola baitere ongi pentsatua, ez? Akaso beharrezkoa izanen da landa ere muan oraindik ere garraio pribatu minoritario bat erabiltzea, baina dudik gabe gaur erabiltzen denaren, ehuneko 80 gutxiago, seguro. Eta hoi gainera emango da bai edo bai, eh? Osa, guk erraten duguna da, gure jendartea baztan prestatu behar dela aldaketa horretako. Baina aldaketa hori emango da bai edo bai. Bat, energia fosilak akitzen nahi direlako, eta bi, energia fosilak akitu behar direlako aldaketa klimatikoak duen arriskuan gatik. Beraz, hor beharko dire birpentsatu. Eta zertaz bizikleta eta ez kotxe elektrikoa. Bueno, unek eramango zakun, demora handiz, zaltzea zergatik ez den izaten al esperantza gehiegi kotxe elektrikoan. Baina, hitz gutxitan erranta, gure munduaren, gure krisi ekologiko eta sozialaren arazoa da konsumo, gehiegizko konsumoa. Kotxe elektrikoak ekartzen duena da segitzea konsumoarekin. Baterien konsumoa, elektrizitatearen konsumoa, behar diren baliabide guztien konsumoa. Beraz, kotxe elektrikoa ez da izango
orokortuko den garraio bat. Bueno, aparte izango dela arron garestia. Orduen, ez da izan bar persona guztiek gaur egun petrolio dun edo gasoil dun kotxeak erabiltzen ditugun bezala erabiltu dugun garraio bat. Beraz, hitz gutxitan, alternatiba zein da? Bizikleta eta garraio publiko. Ta zera, Gorka, gaionetan guztian, noski baietz, lehenengo implikatua garrantzi handia daukana norbera da, ez? Norberaren kontzientziazioa, kontzientzia hartzea eta bizikleta erabiltzen hastea. Baina beste alde batetik ere, ze garrantzi uste duzu daukatela instituzioek gai honetan? Alegia, bidegorriak eraikitzeko, ez dakit jakingo duzun, UPN-ek duela gutxi admititu zuen, duela zenbait urte egindako bidegorriak Iruñan desastre bat izan zirela, beraiek onartu zuten. Holan esan nahi dut hori, ze nolako garrantzia daukate gai honetan instituzioek, ez? Nolabait, guri txirrindula erabiltzeko aukera eman behar digute, bidegorriekin, guretzako espazioekin. Nire ustez ez dena egin behar da dikotomia faltsu bat, erran nahi da. Ez da bat edo bertzia, hain zuzen ere iten aldire biak eta horrez dago inongo arazorik. Are gehiago, berrelikatzen diren bi esfera dire. Zuk, esparru individualean, gaten badituzu aldaketak egiten, hor sortzen duzu, lortzen duzu aldaketak kultural bat ematen hastea, ez? Jue, ba, ni hasten naiz erabiltzen bizikleta, orduen nere barrideak, nere bizilagunak erraten du, jue, horrek bizikleta erabiltzen du, hasten da pentsatzen eta bar, ez? Orduen da, bueno, hasten da zabaltzen aldaketak kultural hori. Beraz, norbanakoaren erantzukizuna garrantzitsua da. Eta instituziona nola ez. Nik ez dudana onartzen da, ba, pixket gure jendarte neoliberal honetan dagoen diskursoa, eta dela norbanakoaren erantzukizunean gelditzea eta jasta, ez? Erratea, bueno, ba, bakoitzak ikusiko du, nahi duen erabili bizikleta, edo ez, karo, bai, kontzientziatu beharko zen, eta jendeak birziklatu beharko zuen. Bueno, horrekin ez goaz inora. Hemen behar direna dire, aldaketak, legalizatu instituzioen bidez eta erran, bueno, hemen ezin da kotxea erabili eta erabili behar da bizikleta edo garraio publikoa. Eta sustatu behar da garraio publikoa, sustatu behar da bizikleta eta abar. Zein da gure bentaja, erran duzun bezala Pablo, bueno, ba bi esfera hoiek egiazki ongi konpontzen aldiren esferak dire, ez? Guk bizikleta martxa hau, izterpeko matxinada sustatzen dugunean, aldi berean deitzen dugu, seguraski ere, instituzioetako jendearen atentzioa, eta, bueno, ba, aldi berean hor haiek pentsatuko dituzte, haien neurriak, eta ba, beraz, bueno, hoxen, biek, bi bideak erabili behar dire. Zera Gorka, ez dizut galdetu oraindik duela zenbat eta nola sortu zen duten izterpeko matxinada mugimendu hau? Ba, izterpeko matxinadak, ba, egiten ditugu, Ez dugu izaten data finkorik edo data zehatzak edo periodo zehatzak, baina bai errango nuke bi hiru hilabeteka egiten ditugula, batzutan hilabeteka ere bai. Eta bueno, ba segurazki ere 2019 akabai aldera edo hasi izin genuenan, 2019an edo. Eta bueno, horregin ditugu gure saio batzuk eta hortan segitzen dugu. Eta nabaritu duzue denborak aurrera egin ahala jende gehiago parte hartzen duela eta ba, ez nuke errango ez, jende gehiago parte hartzen duela. Horre, egoten da normalki, olako nukleo kontzientziatu bat, eta horiek parte hartzen dute, eta bueno, gutxi gora bera, horiekin segitzen dugu. Beti hurbiltzen badira aurpegi berriak, eta bat. Baina horran bezala, prozesu hauek, prozesu kultural hauek, ez dire nola baiterran. Hain esplizituak. Ez da, asten zarela eta hortik lau hilabetetara derrepente zarela 200 persona. Kaletako presentzia hartzeak berak egiten du, ba, adibidez, terrazetan, ostatutako terrazetan dagoen jendearen, ba, percepzioa aldatzea. Edo asten dire kezkatzen, edo erraten dute, ai, ba, jendea bizikletan zertaz kexatuko da, eta, ba, no, ba, gian begiratuko du, ez? Joño, eta zepasten da, ba, aldaketa klimatikoa. Horten gauzak dire, ba, nahiko invisibleagoak, ez? Ikuste ezinagoak. Aldaketa kulturalak, dire, ba, pixkat, invisibleagoak zentzu horretan. Orduen, ba, segurazki hain dugu eragiten zerbait,
Baina guk ez dugu percibitzen kuantitatiboki hainbertze gure martxera. Eta izterpeko matxina gazgain beste mota bateko aktivismorik edo beste ekimenik egiten duzu igual instituzioak presionatzeko edo txirrindularitza mugimenduaren inguruan? Ba, gu adibidez orain, bueno, energia ona taldea, nahiko talde humila gara, erran nahi dut ez gara talde guztiz antolatu bat indarra handikoa, baina bai, ba, gure neurrian nahi ditugu gauzatxoak antolatzen. Instituzioetara ez gara inbertze hurbildu oraindik, baina uste dugulako erran bezala aldaketa kulturalak ematea, direlako gero aldaketa instituzionalak ematea, eraberean, eta bai antolatzen nahi duguna, ez dakit gero gai atera Bartzenuen Pablo, baina adibidez landa begiradak antolatzen ditugu, eta hori izaten da, ba, urtero ponente, itzlari, ba, gure ustez, interesgarri bat dena, ekartzen dugu baztanera, ba, krisieko sozialaren gaian eta testu inguruan, ba, solas batzuk egiteko, eta hain zuzen ere, bihar, launbetean, heldu da Jorge Richman, filosofo, ekosoziala, poeta, itzultzailea, matematikaria, bueno, pertsona izugarri interesgarri bat, heldu da landa begiradak nitzaldi hoien testu inguruan, ba, guri solastera, soiltasunaren indar eraldatzaileaz. Horrek zer nahi du, ba, bizi sinpleagoak egiteak, eta ez konsumistak, zeinen iraultzailea den gaur egun. Eta horren adibide, ba, aski on bat izaten alda, erran bezala autopribatutik bizikletara pasatzea. Hori bihar, esan didazu, izango dela, Elizondon ere? Hoi izanen da bihar seiterdietan, atxaldeko seiterdietan, iruritan izanen, zentro zibikoan, hoi da. Eta oraindik ere sarrera baten bat gelditzen da Arizkunenean, Elizondoko kulturretxean, beraz, norbaitek nahi badu, ba, mugitu beharko da berehala, gaur bertan, pentsatzen dut, txirrindulaz mugitu beharko da, ez kotxe. Txirrindulaz mugitu beharko da, ongi errana, Pablo, edo baztan esan, badugula autobusen, bai. Eta hoxe, hartu sarrerak. Eta, ba, erran bezala, biharko itzaldia da, arras interesgarria, Jorge Richman da, referente bat ekologismoaren munduan, tipo aski berezia, gure jendarte guztiz azeleratu eta desenfrenatu hauetan, ba, pentsatzeko astia hartzen duen persona horietako bat, ez? Erraten duena, bueno, geldi, a ber, kontuz, igual bagoaz jendartea unora doa, ez? Igual bagoaz pikutara. Eta, bueno, hain zuzen ere, berak aztertu duena da, nola mendebaldeko gizakiaren bizi estiloak, adibidez kotxe pribatuarena, adibidez individualismoarena, kontsumismoarena, patriarkatuarena, kolonialismoarena, gure bizi estilo horiek nora eramaten nahi duten mundua. Eta mundua nahi dutena eramaten da, berak erraten duena, txoke talka gordin batera muga biofisikoen aurka. Horrek zerra nahi du. Gure bizi estiloak ari direla talka bortitz batean naturarekin, ez? Eta, bueno, ikusten alda, ba, esparru ezberdinetan, adibidez energia krisian, ez? Petroleoak itzen ari dela, eta bar, aldaketa klimatikoan, nola gure konsumo eta gure garraio modeloak sortzen nahi duen, ba, hoxen, gehi, nola, negutegi efektuko gasen isurketaren bidez, berotegi efektu hori eta horrek ze ondorio latzak egituen izaten, eta hirugarren esparru batean bioesferaren degradazio sakon bat, ez? Hoi da, ikitan, izaten ardi dugun txoke gordina naturaren kontra. Orden, testu inguru horretan, Jorge Richmanek erraten diguna da. Bueno, hemen behar da aldaketa kultural sakon bat. Eman behar da orain, eta eman beharko da etorkizunean ere, nahi eta nahi ez. Zeren gure bizi estiloak aldatu behar dire erabat. Eta hoi ez da izango autopolitiko bat etorkizunean. Izango da zerbait egin beharko dena bai edo bai. Eta orden, Jorge Richman, heldu zaigu, nola baiteko jendarte, gizarte berri horrendako balioak, balio berriak, bera etikako irakaslea baita, balio berriak ematera. Eta balio hoien zentrala,
zutabe nagusia da, erran bezala, soiltasunarena, eta soiltasunak erran nahi du, sinpletasuna, austeritatea, bizi sinpleagoak izatea, gaur egungo bizi espansibo, konsumista, hiperazeleratuak beharrean. Eta horta solastera, heldu zaigu Jorge Richman, haundia. Aldaketa hau, Gorka, hitz egiten ari zaren aldaketa hau. Bueno, esaten duzu azkenean emango dela, konbentzituta zaude emango dela, hau da. Esaten duzu emango dela, jendeak kontzientzia hartu eta benetan aldatuko duela, edo azkenean naturak berak inposatuko digulako eta izango delako edo aldaketa hau egin, edo mundua bukatu baia. Ba, hoi eski galdera hona da, Pablo. Hain zuzen ere uste dut, ekologismoaren barnean, hoi dela planteatzen den dilema. Bueno, ez ekologismoaren barnean. Hau da, ekologismoak ikusten duena, eta berez, jendartearen dilema bat dena. Hau da, adibidez, hain zuzen Jorge Richmanek erraten duena dela gure garaiko galdera handia. Eta da, naturak bere mugak inposatzea, eta beraz, kolapsatzea modu gogor batean, kolapso hitza aski zentrala da hemen, kolapsatzea modu gogor batean, edo kolapsatzea modu ordenatu batean. Eta kolapsatzea modu ordenatu batean erran nahi du gaur egun gure egoeraz kontzientzia hartzea, gure bizi estiloak aldatzea, ekonomiak kikitzea, ekonomiak bertokiratzea, jendarte erresilienteagoak egitea, ez? Eta beraz, talka hori nolabait ere ba murriztea, ez? Orden zuk planteatzen duzun galdera horretan, ja aldaketa emango den kontzienteki edo izango den behartua, nik errango dudana da, aldaketa emango da bai edo bai. Mm-hmm. Afera da, egiten alduguna da, nolabait erorain, kontzientzia hartu eta aldaketa horren talka gutxiagotu, edo egiten aldugu talka izatea, erabat gordina dela oraingoz adibidez hartu dugun norabidea, baina espalditik gainera, 70. hamarkadatik. Eta zu, Gorka, uste duzu, jendea ez dagoela honi buruz kontzientziatuta, edo aldiz kontzientziatuta dagoela, baino erosotasuna dela eta ez duela pauso hori eman nahi? Ba, hoi bertze galdera ona. Segurazki ere jendeak kontzientzia du, adibidez, aldaketa klimatikoaren inguru, baina uste du jendearen pertzepzioa dela kudeatu behar den arazo bat. Nola baita erran, ez? Dela, hitz gutxitan erratea, joe, bai, egia da, eske itxasoak daude plastikoz beteta, pues egin barko dugu birtziklatu ongi, ez? Eta, bai, ostra, pues egin bota barko dugu kubo horira plastikoa. Arazoa da, erabat ezberdina eta aise larriagoa. Hemen aigarena solasten da, gure bizi estiloen, ekoizpen estiloen, eta konsumo moduen, aldaketa erabateko. Adibidez, Iruñako Volkswagen. Iruñako Volkswagen enpresak sortzen ditu hainbertze lanpostu, ez? Baina Volkswagen enpresa, ikuspuntu ekologiko eta sozial batetik, ez da desiragarria jendartean dako. Orduen, nik uste dut jendeak baduela buruan arazo bat badela, eta uste dut jendeak pertsibitzen duela gure bizi estiloak, bueno, pixket artifizialak direla, eta momentu batean hau, nonbaitetik lehertuko dela, uste dut jendeak baduela pixket pertsepzio hori, baino uste dut aldi berean jendeak ez duela erabat argi ze eskalako eta ze tamainako larritasuna zaigaren solasia. Denek badakigu aldaketa klimatikoakin badela arazo bat, baina aldaketa klimatikoaren arazoa, erran nahi du, aldaketa klimatikoaren tematika horrek erran nahi duena da, ba, Espainiar estatu adibidez, bihurtzen aldela basamortu bat. Erran nahi du, milioika, zeigara solasian milioika, ezpada mila milioika, bizitza, gizaki bizitza, arriskuan daudela. Arriskuan ez bada eriotza bera. Edo zientzialari batzuk erran duten bezala, gizakiaren beraren biziraupena jokoan dagoela, ez? Horren uste dut, normalki ez dakigula afera honen larritasuna eta tamaina zein den. Eta zuke... Igual... Bezala...
Ez, esan behar nuen, oraindik igual ez gaituelako hain zuzenetik, hain zuzenean jo gugeu, ez? Ez dugula lehen hitz egiten ari ginen talka horri buruz, ez? Igual talka hori ez iritsi arte ez garela konturatuko, honek egiten ze garrantzia duen. Segurazki ere, krisieko sozialaren arazo larrienak etortzeke daude, oraindik. Baina, segurazki ere da gure bista arazo bat ere ez ikustea gure arazoen oinarri ekologikoa. Adibidez, munduko pandemia batean gaude. Mundu pandemia horren kausak, erranduten bezala nazio batuetan, erranduten bezala hainbertze zientzialarik, krisieko soziala da. Erran nahi da aldaketa klimatikoa, biodibertsitatearen degradazioa, naturaren espazioaren galera, ez? Gure jendartearen nola erran, hiriak eta urbanizazioa hunditzea eta beraz animaliei landarei leku gutxiago uztea eta beraz virusen agerpena hunditzea, ez? Erraten da Zoonosia era bat hunditzen dela, era bat Zoonosirako aukera era bat igotzen dela gure irigarritasun modeloarengatik, hau da, ba Benidorrekoa, sortzea kristoin etxepile, nekazaritza intentsiboarengatik, garraioarengatik eta bar, ez? Zerra nahi dutunekin? Azten bazara begiratzen, gaur egun munduan badiren konflikto handitz, konturatzen zara berez oinarria guztiz ekologikoa dela edo ekosoziala. Filomena Madrilen, Texasen egon dena orain ere, duela deus, bueno, orain dik ere arazoiekin daude, COVID-aren pandemia, badugu bueno, munduko historiako, giza historiako temperatura altuen errekorra, badugu inoiz egon diren sute handienak 2020an, gelditu direnak guztiz tapatua COVID-aren gatik, baina sute errekorrak izan ditugu, baditugu gripeak Frantzian, eta barrez. Orduan ikusten duzulik panorama guztioi berez konturatzen zarena da, kolapso historia hau, talka hoi hasi dela. Baina bai onartuko dizut, Pablo, segurazki ere, baduela zailtasun bat, eta da, arazo larrienak, larrienak, ikustea kostatzen duela, ba oraindik ere, etorkizunean ematen nahi ditelako. Eta horrek zailtasun bat sortzen duela, percepzioan, bai. Eta, bueno, ja, bukatzen joateko Gorka hori, oroitaraziko diegu gure ikuslei, gaur bertan, arratsaldeko 7etan, Izterpeko matxinada dagoela Elizondon, eta bian 6:30, 3:00 itzaldia dagoela, errepikatu alba duzu gizonaren izan. Hoixe, zukaran bezala, Pablo, gaur 7:00 Izterpeko matxinada, beraz denak onbidatuak bizikletarekin hor pixket egitera elganba, eta bihar launbetean 6:30 Iruritako zentro zibikoan Jorge Richman pentsalari eta ekologista handia, placer bat izanen dela, bera da, bueno, ekologismoaren liburu guztietan agertzen den pertsona bat, beraz, bueno, hoixen, oraindik ere sarrerak lortzeko aukera dituztenak, ba animatzea, hoixen. Eta, bueno, ja bukatzeko Gorka, mezuren bat airera bota nahi baldin baduzu, aukera ematen dizugu orain? Ba, errango nuke, bi gauza, ulertzea COVID-aren jatorria zein den, eta hau dela naturaren degradazioaren ondorio eta hasiera, eta beraz hau ez dela izango azkeneko pandemia, eta era berean pandemia hau ez dela deus konparatuta badatorrenarekin, hori errango dut. Eta hala ere, badela esperantza, oraindik ere gauzatxoak egiteko, baina behar duguna da, bueno, gure txipak goititik bera aldatu, hasi jendartea elkartzen, hasi hemen lanean,
gure bizi estiloak aldatzen, utzi beharko da ba, bidaiatzeaz hegazkinean, utzi beharko da turismoaren historia, utzi beharko da bakoitzak etxean bere portatilak izatea, ez, behar damen aldaketa bat. Eta, bueno, behar duguna da ba, gure bizitzei bertze zentzu bat eman. Ba, beharko duguna da zoriontasuna, kontsumo materialean beharrean, bertze gauza batzuetan aurkitzea, ez? Dela, ba, ba jendartean eta zentzuzko bizi batzuk lortzean. Perfecto, ba, Gorka. Mila esker zure denboraren gatik eta elkarrizketa emate gatik. Eta zorte ona opa dizugu zuen ekintzekin. Eta hori placer ikaragarria izan da, Gorka. Mila esker zuri, Pablo, eta Xalua Telebistari. Eta hoxean, kusiko gara nahi duzuenean. Mila esker handit. Bai, perfecto, ondo izan. Iruñerriko albisteak ematera pasatuko gara orain. Atarrabiari dagokionez, gaur arratsaldeko 7:30 Aquí hay dragones, Caminos del fin de la tierra, pelikula estreinatuko da Kulturetxean. Larun bat honetan, Atarrabiako Lorenzo Goikoa pilotalekuan, arratsaldeko 6:00 Iruñerriko Erremonte Profesionaleko txapelketa izango da. Bestalde, Atarrabiako guraso eskolak 6:12 urte arteko seme-alaben gurasoei zuzendutako ikastaroa antolatu du. Izena emateko, martxoaren 31 arte deitu daiteke 012 telefonora. Bestetik, Zizur Nagusiak bat egin du piktogramak jartzeko Nafarroko Autismo Elkartearen kanpainarekin. Aste honetan bertan, Zizur Nagusiko alkate Jon Gondanek eta Gizarte Zerbitzutako Zinegotzi eta alkate orde Piluka Garziak, Geroa Baikoak, Nafarroko Autismo Elkarteko Paula Rodriguez, zuzendaria, eta Ariana Iriarte, gizarte langilea, hartu dituzte Zizur Nagusian datozen asteetan jarriko diren piktogramak emateko. Hain zuzen ere, udaletxeetan, ikastetxeetan eta institutuetan ipiniko dira besteak beste. Iruñari dagokionez, larun batean estreinatuko da Nafarroako Antzerki Eskolan Xavier Paiaren beste behin batean, 2020ko aurrendako antzerki testuen lehiaketako lan irabazlea. Estreinaldia arratsaldeko 6:00 izanen da, eta sarrerak salgai daude 6€, Nafarroako Antzerki Eskolako txarteldegietan eta webgunean ere. Bestalde, Sanduzelaiko liburutegi publikoak aur eta gazteen liburuaren egunarekin bat egiten du, erakusketa batekin eta sorkuntza literario eta plastikoko aurrentzako tailer batekin. Jarduerak, liburutegi bizia, hitz pintatuak ekimenaren barruan daude. Iruñeko udalak adi gaituzu abiatu du. Hiriko diskurtso publikoan 200.000 hots baino gehiago txertatu nahi dituen informazio kanpaina. Ekimena, hainbat bitarteko eta euskarritan bideratu da, eta herritar aktiboen eta kolektiboen udal erroldan izena ematea bultzatzea du xede. Kaixo, Alicia Iribarrenekin gaurkoan, AEK-ko koordinatzaile nagusia. Zer moduz, Alicia, nola zaude? Egunon, bueno, ongi. Egun hauetan pixka bat urduri, baina ongi. Bai, bueno, elkarrizketaren zergatia zera da, zoritxarrez aurten ez dela korrikarik egongo ez da, baina AEK-ak beste motako ekimena antolatu du, ez? Hemen daukat apuntatuta, bultza euskaltegiak, bultza euskara. Zer da ekimena, Alicia? Bueno, zuk esan bezala, aurten egoera korrela behartuta edo, hogeita bigarren korreka atzeratzeko beharra izan dugu, hogeita bigarren korreka orduan datorren urtean egingo dugu, baina horrek sortu dituen utxuneak edo betetze, bueno, pixka, nolabait, betetzeari begira, bultza euskaltegiak bultza euskara ekimena jarri dugu martxan. Eta ekimen honek hiru ardatz ditu. Bueno, helburu nagusia helduen euskalduntze mugimenduaren beharra plazaratzea da eta behar hori indarrean segitzen duela adieraztea da. Eta bueno, hiru ardatz, esan bezala hiru ardatz ditu
Lehenengoa litzateke duela bi urte aurreko korrikan hartutako eragile sozial eta sindikalek hartutako konpromisoak berrestea da. Horretarako beraiekin jarri gara harremanetan, egun hauetan ikusiko zenituzten sare sozialetan hainbat bideo bidali ditugula. Eta eragile horiei eskatu dieguna da duela bi urte hartutako konpromiso horiek berrestea, euskararen alde zer lan egiten duten adieraztea eta zer egingo duten azaltzea. Horrekin batera, lehenengo ardatz horretan hiru administrazio nagusiei bidaliko diegu bat apirilaren bukaeran. Eta horretan, esan bezala, Euskalduntze mugimenduaren beharra berriz adieraziz, eta gure arloaren normalizazioa edo normalizaziorako ze baldintza beharko genituzken adierazi nahi diegu. Hori litzateke lehenengo ardatza edo, bigarrena igande honetan emango dena, eta bada Euskararen lekukoa kalera ateratzea. Eta horretarako herritarrak deitu ditugu, Euskal Herriko 80 txokotan baino gehiagotan egongo gara aldi berean igande honetan. Igande honetako data ez dugu kasualitatez hartu, korrika egin izan bagenu edo atzeratu behar izan ez bagenu igandean bukatuko litzateke. Orduan, guretzat data garrantzitsua da eta hori da, eta simbolikoa. Eta egun horretan, adierazi nahi duguna da euskararen beharra eta euskalduntze mugimenduaren beharra. Horretarako, esan bezala, ekitaldiak egingo ditugu 80 herritan baino gehiagotan. Eta ekitaldi xumeak izango dira, musikaz lagunduak eta aekak bere mezua edo zabalduko du. Eta horretaz bain, hirugarren ardatza edo, korrika atzeratu behar izateak gurean aekaren aurrekontuetan zulo bat eragin du. Eta zulo horri aurre egiteko, lehenengo batean, banku bidezko zorpetzea egin dugu, baina herritarren sustengua ere behar dugu. Eta horretarako diru ekarpenak egiteko kanpainatxo bat abiatu dugu. Zera, Alicia, lehen irakurri dut aekan urtero 45.000 pertsonek ikasten dutela euskara, ez da? Nola ikusten duzue euskararen normalizazioaren eta bultzadaren egoera erronkau, nola ikusten duzue? Asko geratzen da egiteko, ze egoeratan dago orain? Bueno, 45.000 pertsonak ikasten dute urtero euskaltegi guztietan, ez bakarrik aekan, bai? Euskal Herriko herritarren 45%a horretik erdalduna da. Orduan, 16 urtetik gorako herritarren 45%a. 45%a ez barkatu, 45%a. Orduan, kopuru nahiko handia dela uste dugu, adierazgarria da oraindik lan handia dugula egiteko, eta helduen euskalduntzaren sektorea estrategikoa da, baldin eta Euskal Herri euskaldun bat nahi badugu. Hezkuntzan lan handia egiten da alde horretatik, eta 16 urte artekoak euskalduntzen dira, baina langa horretan, 16 urtetik gorakoen langa horretan, euskaltegiek dute egitekoa. Eta horretan oraindik lan handia dugu egiteko, esan bezala, eta administrazioek arlo estrategiko gisa hartzea nahi dugu. Bestela, zaila egingo zaigu herria euskalduntzea benetan. Zera esan denizun, planteatzen duan, ni planteatzen duan beste erronka bat, zera da.
gazteek, kasu honetan, Euskal Herriko gazteek sortea izan dugu, agian gure gurasoek izan ez zuten sortea, ereduan ikasi eta euskara ikasteko. Nik pertsonalki askotan ikusi duana da, klase barruan, unibertsitate edo eskola barruan euskaraz egiten dela, baina kanpo arloan gazteleraz egiten dela. Hori konpontzeko, euskara esparru horretara ere mugitzeko, esparru sozialera gazten artean, ze konponbide ikusten duzu, Alizia, edo zer egin beharko litzateke? Bueno, zaila da, galdera. Barita magikorik nik ez dut, noski, baina iruditzen zait, bueno, lehenik eta behin eremu soziolinguistikoaren arabera gauza bat edo beste egin daiteke, noski, askotan eskolatik atera, edo unibertsitatetik atera, edo ikastetxetik atera, eta ez dago euskaraz egiteko aukerarik. Edo aukera gutxi dago, orduan hor zailtasun handiago dago. Baina bestela, bueno, uste dut, bueno, zu gazten jarri duzu fokoa, berriz ere, esango dut, administrazioek asko dutela egiteko, zera, aisialdia, lana, osea, eskolatik kanpoko guztiak euskaraz egitea bultzatuko balira, gazteek, zuk esan duzun, dituzun gazteek, bere berez egingo lukete gaztelera, bai, baina eskolatik ateratzen direnean edo unibertsitatetik ateratzen direnean dena erdalduna dela ikusten badute, normala da gaztelerazko joera hori izatea. Kontzientzia kontua da bestela, eta kontziente izan behar gara, bueno, guk esfortzu handiagoa egin behar dugu, eta guk alabeharrez, pentsatu behar dugu alabeharrez euskara egin behar dela, baina esan bezala, ba, beste normaltasun batean egongo balitz euskara kalean, zera, berez egingo litzateke. Ez litzateke esfortzu hori egin beharko. Orduan, askotan esfortzu handiegia, berriz esan dut, esfortzu handiegia eskatzen zaigu herritarroi, bueno, gure alde ez dagoen zerbaiten kontra egiteko. Orduan, esan bezala, aisialdia, aisialdiko edozein eremu euskaldun izango balitz, asko zerrexagoa izango litzateke, eta naturaltasunez egingo litzateke. Zera, Alizia, administrazioaren paperari buruz aritu zara. AECaren kasuan, nabari duzue administrazio eta instituzioen laguntza daukazuela, edo bide honetan gehiago bakarrik zaudetela eta esfortzu propioa egin behar duzuela gehiago? Bueno, esfortzu handia egin behar dugu, bai, esan behar dut, bueno, hiru administrazio ezberdinetan mugitzen garela, AECa kasu honetan Euskal Herri oso aritzen da, orduan dakigun bezala Euskal Herria hiru administraziotan dagoan atua, eta administrazio bakoitzak bere erritmoa darama. Orduan toki batzuetan bai aurrera pausoak eman direla, ez nahikoak, beti esaten dugu eman direnak baino gehiago behar direla. Eta beste toki batzuetan, baina aurrera pausoak eman badira ere oso txikiak dira. Orduan, azkartasuna behar dugu, behar duguna da, Euskal Herri osoan, bueno, euskararen inguruko diskurtso amankomun bat, eta marko amankomun bat, oza, marko bat, eta ez hiru, euskarak aurrera egin dezan. Eta gure lanean normalago aritzen. Zera, gogoratu torain, ez dakit Alizia, Chill Mafia taldea ezagutzen duzun, duela gutxi boom bat jo zuten, euskarazko musika egiten dute. Ez dakit, bueno, ez, horren arira, bai, beste, bueno, haien elkarrizketa bat ikusi nuen, eta haietan biak, bueno, bikan, kantatzen duten biak Iruñakoak dira, ez da. Gogoratu berri dut, beste egunean, elkarrizketa batean, haietako batek esan zuela, honi buruz galdetu nahi dizut, Iruñan zoritxarrez ezin duzula aste oso batean zehar guztiz euskaraz bizi.
Horrekin ados zaude, zer uste duzu honen inguruan? Askotan esaten da, ez da, agian Donostin hori egitea posible dela euskaraz bizitzea, baina Iruñan zoritxarrez hori ez dela posible. Egia dela uste duzu eta nola ikusten duzu egoera Iruñan Nafarroaren kasuan? Bueno, lehen esan dudan bezala, eremu soziolinguistiko ezberdinak ditugu Euskal Herrian eta bakoitzean modu batez bizi alda. Nafarroaren kasuan, bueno, punta batetik bestera ere asko aldatzen da. Eta, bueno, arrazoia emango nioke lagun honi, esaten duenean, aste batez ezin zarela euskaraz bizi. Bueno, euskaraz bizi zaitezke, baldin eta zure eremu itxia euskalduna bada eta hortik ateratzen ez bazara, baina noski gure bizitzan hortik atera behar gara, edo zein gauza egiteko, erosketak egitera joateko, bueno, aisialdia lehen aipatu dut, aisialdia ere gazteleraz da, orduan, gure gurbilan sartzen ez bagara, ezin gara euskaraz bizi. Errepikatuko dut lehen gazteekin errepikatu dudan gauza bera. Zera, euskara egoteko bueno, legeak edo hildoak helburuak egongo balira, dena asko zerretxagoa izango litzateke. Bueno, komertzioetan dagoen jendea lagunduko bagenu euskara hori sustatzera, uste dut gehienek egingo luketela. Orduan guk euskaraz bizi ahal izango genuke. Zinema, antzerkia, kontzertuak, dena delako aisialdiko edo zein, kirola edo zein arlo euskaraz egitera edo egiteko sustapena egongo balitz, bueno, egingo litzateke, eta naturalago egin ahalko genuke guk ere, eta erabiltzaile bezala, euskaraz kontsumitu ahalko genuke gehiago. Orain ez badago, bada politika horiek ez daudelako mai gainean, ez dagoelako euskaraz sustatzeko politikarik. Orduan, momentu honetan, arrazoia emango nioke. Gainera, ni horrela bizi dut ere bai, ni Nafarra naiz, ni tuteran bizi naiz, eta eremu soziolinguistiko hau ere Iruñakoaren antzekoa da, orduan badakit, bueno, nire burbuiatik ateratzen ba naiz, ezin naizela. Eta, bueno, ja bukatzeko, Alizia, denbora jaten ari zaigu, bai, mezuren bat botan nahi baldin baduzu, gure ikuslei gogorarazi, egingo duzuen ekimen honetan zera aurkituko duten edo, aukera ematen dizugu orain, hori, airera botatako mezu bat emateko. Bueno, ba, Euskal Herriko herritarrak deitzen ditut, bere herrian edo bere auzoan kalera ateratzera igandean, ziur ondoan izango dutela ekimenen bat, esan bezala 80 tokitan baino gehiagotan egingo direlako, eta bueno, euskarak bere sustengua behar du, eta igandean nahi duguna da euskararen lekukoa kalera ateratzea, eta euskara kalean dagoela aldarrikatzea, eta behar batzuk dituela aldarrikatzea. Beraz, bueno, animatzen ditut denak horietan parte hartzera. Beraz, ba, mila esker, Alizia, zure denboraren gatik eta elkarrizketa honen gatik, eta zorte asko opa dizuegu egingo duzuen ekimen honekin. Mila esker. Mila esker zuei. Hau izan da guztia gaurkoz. Mila esker hor egoteagatik eta egun ona pasa. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.